EAJ eta PSek etxebizitza kontraerreforma onartu dute. Kontraerreforma, bai, hau ez duzu hedabideetan irakurriko, baina gaur EAJ eta PSek atzera garamatzan etxebizitza lege bat aprobatu dute. Lege honek tramiteak desregulatuko ditu. Eraikuntza enpresen negozioa handituko du eta etxebizitza babestu gutxiago egitea arautuko du. Eta hor dago gako nagusietako bat. Orain arte, etxebizitza babestuak egiteko lurzoruen 175 erreserbatu behar izan da. Orain, zifra hori 160 murriztu nahi dute. Beraz, etxebizitza babestuen park handi bat osatzea inoiz baino beharrezkoagoa denean, horren aurka egiten dute PSek eta PNVek. Eta hau, onartezina da. Etxebizitza parez pare dugun erronka handienetako bada. Kontratu soziala hausten ari da. Egunetik egunera, ezberdintasun soziala areagotzen ari da. Zein da PNV eta PSek planteatu duten soluzioa? Etxebizitza lobien negozioa bermatzen jarraitzea. Lege honek ez du espekulazioa hitz egiten, ez du rentismoa hitz egiten, ez du ezta ere etxebizitza hutsetaz hitz egiten. Lege honek ez du lortuko etxebizitzaren prezioa jaistea eta herritarrentzako eskuragarriago egitea. Ez bai da hori gobernuak lege honekin bilatzen duen. EH Bildun argi daukagu. Orain arteko berdina egiten ez dugu ezer soluzionatuko. Aldaketa bat eta begirada luzeko herri estrategia bat behar ditugu. Horrek herritarrekin konprometitzea eskatzen du eta ez etxebizitzarekin negozioa egin nahi duten horiekin.